Ez zuten pentsatu nuenez, sekretua gordetzen zertan saiatu. Ala bai, uholdearena ez zen sinesgarri. Banekien hartaz zerbait baino gehiago. Gaztetan, almadietan lan egine nintzen eta. Zeruaren oskarbi beteak ez zuen bide ematen pentsatzeko sortaldeko lurraldetan modu hartako euriteak gerta zitezkeenik. Zerua ez duk bat batean ala lehertzen. Batxiz, negu parteko elurte sarriak ere ez dituk nola ala urtzen. Elurra ez duk gurina. Batxiz, ezin aipatuko nien egun batzuk lehenago kometa gogoemak batxiz erotxak hartuko hautela. Ez nintzaien hasiko nik ikusia aditzera ematen. Ez nien erregutuko mia zitzatela gorpuen bezapeetan karteak. Ia pirkortak edo ubeldurak aurkitzen zizkieten bertan. Goizean, eskaini zitzaien urririk hartarako aukera, bai? Ia makur zitezela txerrenen iradukizunetara. Ala beharrari nor zaio gure gaurko bigarren abagune hau. Ala ez nabilek bat ere oker zerbait dakiala pentsatzerakoan. Zer zen gaur goizeko iruztutasun larri hura? Zer nabaritu dio gorpuari? Orain, ibaian behera, datozen horiek bezalakoa zen. Ez dakit besterik, eta eskuak begietara eraman nituen, nire zina indartuz. Nire kontra gertatu zen, ordea, nire gehiegizko keinua, nik iradokiaz baiatu baitzen soldadu burua trufatzeko. Nola dakik berdinak direla oraingoak eta goizeko ire hori? Usainean nabaritzen aldiek?